Hau, daik, Orozko, Bizkaian. Orozko, Bizkaian. Bai, jauna, Bizkaia Orozko. Maite. Bizkaia Maite, atzo goizean ikusi zintudan. Gure bila pasako jela, oza, gaitaren koña. Bueno, pasan, gire. Atzo goizean ikusi zintudan. Eta, unon. Hor. Hau, zaitan go. Adio, bai. Adio. A ber, ma noiz etortxak arraki da. Epa, bai. Zeben. Hau alda, ETV-ek bialdu digun, zea. ETV-ko rekortiak bastante... Rekortiak hau dut, eh? Etxu, astuak ere. Guztanakin euliak astintzen, bai? Guk eulisa bat gauz. Bai, ba, hotel. Jo etxe, peatze, txuk eulik. Baina, guztanakin ezin aparto? Ezin, ba. Aiba. Altsa zaki, la hostia. Es que hor barru ez dakiz, ardun. Bai, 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 izan. Ah, automatikoak. Ah, amigo, jo, ni zea eskuak inortxe. Batu txarra pasatzen. Iondo, Gusta hor txepeira, eh? Venga. Ez baina, hori izta barla zegia. Orozkon, auzo pila omen daude. Zen bat auzo? Ba, pila. Hoi Orozko omen da. Beste hori ere Orozko omen da. Haueke Orozkokoak izan goia. Ah, bai, metiki... Izen barkatu, ahi, ama, izan nahi. Bueno, hau mendirako? Eben ibilteko, ben lan egiteko. Zapeiak eta zaintzeko, saketia? Bai, bai, ondari zota, ase zeus? Ahi, bala, hostia. Hau nire lana da, urkullu, ez dagoetan trajekin lanera. Bai. Hau er lanera saketik ez dagoetan trajekin. Bizkaita ratira daudak. Lau oinarriak. Bai, bai, bai. Zentzuk? Begoñoko Andramari, Atletik, futbol taldea, Gernikako Arbola, eta igualatorio mediko. Horrek, ba, Gipuzkoa ba, bueno, una incomodidad necesaria. Apache. Apache? Jose Polita, ez da? Beratza. Bai. Da, hibrido bat, ha? Hibrido bat. Eta zer da, maki, hola, pesekak pasamontaña bezala, edo... Bai. Bai, bankunez hartuteko. Ermita hone dauko San Sebasti izena. San Sebastián? Ez, kontuz. Hau da San Sebasti. Guk ospatzen dugu hemen San Sebasti. San Sebasti, eta ba, ba. Zer da, astero mesa dago hemen? Ez, urtean behin. Urtarrilaren hogeian. Urtarrilak hogei. Hogeian, bai. Ez da San Sebastián eguna? Ez, San Sebastián. Daukete seguritatea be bai, Hemen, importantia da seguridadia ate guztik. Lehengo atean eta oraingoan be bai, haitu. Hau da, hola. Zer da, arano bat? Egutxin estereodaktilo, ba? Zuek entzun dezu ez da, ez da nahi burua. Ze kristo! Orozkon, parake jurasiko aldakago edo! A ber, ze, ote dan? Untxida, esperientzi pixka badakat untxidan. Ez gaitzei pentsatu, beste programa askotan untxikito ibiltzea tokatu zaidalako. Jora, ze, ona oro esaten da beti, ze santu edago begiro nantza. Ordin, santu eri... Urria. Hor, santu eri urria. Bai, bai, kopa... Mantz, tabernia dan. Bueno, kopa, tabernia. Esko espatia ze zan nahi dau. Zazpiko espadea hortik aurrera, bakotxak eskatzen dau, kartak bota duen dirue. Atzere, bagiten. Nola izena zua? Ni Kubati. Kubati izena zua? Josemari, nina Josemari. Josemari, eta Kubati, zergatik? Kuba libreak hartuten du daz da. Adio! Zortzi urteaz eskondu nintzen. Ah, berroita basoak, ah, berandu ez da, eh? Oh, Beizinez hemen errin golfuena. Ai, dios, adio! Eta kasu ez, pregunta bolik, eh? Zuzen bada kasuz? Ni larogei. Larogei, eta? Nik iruta lau. Amasei urte gazteagoa bera baino. Eupi semea dugu, mutu izarra. Haur ebai? Ogeta masai urte deko, bera neskea deko, ogeta bi urtekoa bera pe. Honek, herri txiki infernu hundi eman beharren, Telecincoko Sálvame ematen du. Ui da, adarpi, hau? Txe. Sekta sataniko baten etxin sartu nahiz, eh? Hola, tak jarrita. Hola, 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 jaten. Hola, hola, jaten da. Hola, hola. Zen bajo erizagoz. Zen bajo, bai. Iru urte martxa, beak. Urrutik, biok separauta. Berak esan dia zuan pentsatzen zabala, hiru urte horietan. Eta zuk, beragan, zuk pentsatzen dut. Bai, bai, beti. Ege, gezurra, bazin ditu bi andre gara. Bueno, batzuk, gauze batzuk, gauztet, aiztute. Baiko minizai hori. Batzen da, ze dantzain zenuten. Pasadoble bat izin. Ez! Ez! Niko, kaso, atxaldeon!
ni Mikel Lurdeskotako. Zei ze hemen, bomba atomika preparatzen edo? Infernuko, Orozkoko infernutik zerura bidea. Adios, garrafa, Orozkoko garrafa da. Orozkoko garrafa. Zemos dihua, zea, brebajea, ondo. Zea, matezu madrileinua. Den, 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 den. Hola, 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 hola. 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 Ay, vaya. Me cago en sol. Vaya. Esta. Ya para. Es, es, es. Ah, adiós, adiós, adiós. No veamos. Atene, atene. Bihotz bat trasplantatzen tentsio gutxi dut. Atzeren gobierno. Hola, bai, eh. Nikos, hemos ondo. Ya gutxi falta da. Televista zentu. Televista gaba zin, arrazalde zin gustun dut, bakarrik goesteko pelikula. Eta goizetan, eta goin ekendu didate. Hau horozko da, urare bai, eta aurra bat, hau astu bat, hemen ze, astu guztik urbiltzen hasi, dio, ze, Kristo. Ez gaiti daula hori 13TV hori. 13TV guztuzo? Horri bilden dago goesteko pelikula da. Ostras, oza, que ETV utzi eta 13TV. Exactamente. Azto gehiago egiz aldo, ze Kristo. Alde, alde mendik. Erreala diburuz itzein modugu, zelan duan, surreala salia. Baina. Iba gizu lehen realia jokatu nola? Surrealean. Eta realean zer jubilizetan edo. Lehenengo baian? Ha, lehenengo baian, nahuzia. Ze peligro pasatzen joan erritxik itxen, eh? Zuek horozko kukaltzeat, eh? Zerreala salia zea, baina nekin ezak rotzen ni palaletxe. Eiz, zutaz. Alde, alde. Baiz, baiz, venga, alde, alde. Osa, zui gurrutxaga, ez da sonatu ere. Gurrutxaga? Bai, zoren ez sonatzen dit. Egoa ez ara. Jau, la leitzi. Ez porkizino. Jau, el amar. Ara, jau, dios, hau, armi arma puzka, oi? Spiderman. Pish, pish, pish. Gurrutxaga. Gurrutxaga. Ba, bai, orain arte ez doiak. Benetan, eh? Ez doiak. Jo, eh? Gurrutxaga.